Kaixo, ongi etorria, problema zailenetara iritsi gera. 21. Ibanek irudiak marrazten ditu piramideko 6 laukietan. Orain, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hau da, piramidea eta laukietan irudiak daude marraztuta. Lauki bakoitzak haren azpian dauden 2 laukien irudi guztiak izan behar ditu. Ez gutxiago eta ez gehiago. Horrek esan nahi du, 2 lauki hauetan dauden irudiak hemen egon behar dutela. Hemen daudenak hor eta hemen daudenak hor. Zer irudi izango lituzke beko ilaran erdian dagoen laukitxoak? Horren galdetzen digutera da, beko ilarako erdian dagoena hemek. Ea nolako izango den, hauetako bat. Hasiko gara osatzen orduan. Hemen karatu bat dago. Honea jarriko dugu, eta horre behar duelako. Eta hau, ere bai. Hemen karratua badago. Horrek esan du, hemendik ez dijoala karratu gehiago. Hemendik honea pasatzen da. Hemen zer daude 4 zirkulo, hemen 2 bakarrik, orduan hemen 2 jarri behar ditugu. Hori nola lortu dezakegu? Era hontara, ezta? Hemen bat, eta hemen beste bat. Hemen bat, eta hemen beste bat. Orain bai, orain ditugu 4, 2 eta karratu bat. Orain, honean nola iritsi gaitezke? Jartzen badugu horrela, ezta? Era hontara ditugu 2 zirkulo eta triangelu bat, eta hemen ditugu 2 zirkulo, triangelu bat eta lauki bat. Ondorioz, erantzuna izango litzateke D. 22. 120 metro luzera duen eskolarako bidean, 4 makila jarri dira lerro zuzenean. Hau da bidea, eta 4 makil. 1, 2, 3 eta 4. Ibilbidea zatitu nahi badugu 2 makilen artean distantzia beti berdina izan dadin, zein da gehitu behar den makil kopuru txikiena. Horrek esan nahi du, jarri behar ditugula hemen makilak, eta beti egon behar dute zati berdinetan banatuta. Hau da, distantzi berdina izateko zatitu egin beharko dugu. Izateko alden kopuru txikiena, izan behar dira alden zati handienak. Orduan aurkituko dugu zatitzaile komun handiena. Zeinena? 24, 30 eta 76. Ze zenbakik zatitzen du 24, 30 eta 76. Ez dugu hartuko ez bat, eta ez 2, eta ez 3. Denak dira 6-ren taulakoak. Horregatik jarriko dugu 6. Distantzia 6 metrokoa baldin bada, hemen zenbat jarri beharko ditugu. Bat 6-garrenean, 12 eta 18-garrenean. 24-garrenean badago. Hemen 3 jarri behar ditugu. Hemendik honera 30 jarriko ditugu. 6-garrenean, 12, 18, 24. 30-garrenean badago. Orduan hemen jarriko ditugu 4. Eta hemen zenbat makila jarri beharko ditugu. Erresa da, ezta? 6, 12, 18, 24, eta azkena 60-garrena. 66-garrenean badago. Zenbat daude hemen? 10. Beraz, 3 gehi 4 gehi 10, 17. Erantzun zuzena orduan, C da. 23. Mahai baten gainean, batetik 50-era ipini zaien zenbakidun blokez egindako dorre bat dago. Horrek esan du, dorre bat dugula. Batetik 50-ea. Hau izango litzateke. Juliak dorre berri bat eraikitzen du modu honetan. Jatorrizko dorrearen goiko partetik 2 bloke hartu, beraz hemendik 2 hartu, eta mahai gainean jartzen ditu dorre berriaren oinarri gisa. Horren, oinarria esan behan jartzen ditu, hau da, 59 hartu, eta hemen jartzen ditugu, 50 eta 59. Jarraitu du jatorrizko dorrearen gaineko 2 goiko blokeak hartzen eta dorre berriaren goiko aldean jartzen, irudian ikusten den bezala. Orduan, egindura izan da, 2 pasonera,
gero beste bi, gero beste bi. Hemen ikusten da, ezta? Lehenengo biak, gero beste biak. Ondoko zenbaki pareetatik, pareak daude, binaka, dorre berrian zein bloke daude alboan, hau burutzeko modurik errexena da, bigarren dorre hau eraikitzea. Izango litzateke erontara, 59 eta 50. Gero dira, 58 eta 57. Gero dira, 56 eta 55. Orduan, igo duena izango da, azkarrago egiteko erontara. 50, 58, 56, 4, 2, 40, 38, 36, 34, 32, 30, 28, eta besteak bat gutxiago. 3, 1, 39, honek jarretu ingo luke goruntz. 29 eta 28 ez daude ondoan, 34 eta 35 ere ez, 29 eta 26 hortik dagoela ere ez, 31 eta 33 ere ez, 27 eta 30 bai, hemen daude. Orduan jarriko dugu, dela erantzun zuzena. 24. Biderketan, hemen biderketa bat dugu, argi dago hemen bi digitokoa dela hemen bat, hemen 3 atatzen da. Izartxo bakoitzak digitu baten zenbaki lehen bat adierazten du. Eta ez dute zertan denak desberdinak izan behar, beraz errepikatu daitezke. Biderketa horrek bi soluzio izan ditzake. Zein da soluziorik handiena? Hemen behar bada hitz klabe bat, hau da, zenbaki lehen bat. Zenbaki lehenak dira, 2, 3, 5 eta 7. Bat ez da lehena, kontuz horrekin, Orduan, hasiko gera, batekoa izateko, aukera bakarrik dugu, 3 bider 7 dela 21. Orduan, kombinazioak egiterakoan, eraontara lortu ezakegu. Izan daiteke, 23 bider 7, 33 bider 7 ere bai, errepikatu daitezkelako. 53 bider 7 eta 73 bider 7. Hemen 4 aukera daude, baina beste 4 aukera ere ata daitezke. Nola? 3 eta 7 trukatuz, horra izango genuke eraontara. 27 bider 3, 37 bider 3, 57 bider 3 eta 77 bider 3. Orain, biderketak egin behar ditugu. Hau da, 171. Honek ez du balio, bat, hemen jartzen dugunea, bat, ez delako lehena. Hau da, 231. Honek balioko luke, baina hemen ez dago. Horra ezin dugu aukeratu. Hau da, 371. Balio du, 3 delako. Eta 7. Horran, oraingoz, D izango litzateke. 73 bider 7, 511. Bat ez da lehena, horran honek ez du balio, eta gaina hemen ez dago. Eskubikoak, hau da 81. 3 behar ditugu, eta hemen 2 bakarri daude, horran honek ez du balio. Hau da 111, ez du balio, batak ateratzen direlako, eta ez dira lehenak. 171, ez du balio, bata zertzen delako, eta hau da 231, hau bezala, eta hemen ez dago. Horran, ondo dago, esate digute, bi soluzio izan daitezkela. 231 eta 331. Eta handiena zein da? Hau, horra jarriko genuke, D. 25. Irudiko bi karratuetako aldeak zenbaki arruntak dira, eta bi karratuen azaleren artean 7 zentimetro karratuko diferentzia dute. Zein da bi irudien perimetroen batura
irudiak ez daude eskalan. Horrek esan nahi du, dugula karratu bat, dugula beste karratu bat, aldeak direla arruntak, komarik gabe eta positiboak, eta azaleren arteko diferentzia diala 7 zentimetro karratu. Hasiko gara orduan 7ko diferentzia izateko, honek izan beharko luke gutxienez 3×3 ezta? Eta txikiak eduki dezake 2×2 4. Kentzen badituk 2 karratuak, gelditzen zaigu 5. Ez du balio. 7ko izan behar du. Orduan, hau handitu dut, izango da laukoa. 4×4 16. Eta hau adibidez, 3×3 9. Bai, atatzen da, 7koa. Jarretzen badugu hurrengoa, 5×5 25. Eta kentzen badiot 4×4 16, 9 da. Diferentzia handitzen ari zaigu. Aukera bakarra hau izango litzateke. Izango litzateke 4×4 16 eta hau 3×3 9. Eta galdetzen digute, zein da bi irudien perimetroen batura. Orduan, hemen ditugu 4, 4, 4, 4, horrek esan edu handiarena dela 4×4 16, eta 3×4 12. Beraz, 16 gehi 12 dira 28. Eta jarri beharko nuke orduan B. Eta horrela amaitzen ditugu lehenengo 5 problema zailenak. Beste bat arte, agur!